Beste ebazpen elegante bat. Demagun nahi degula ez bi tensio batu baizik eta gehiago. Hene, hau izango zen egoera orokorra. Eta kalkulatu behar dut irteera guzti hauen arabera. Hemen berriz, gainezarpen printzipioa erabili behar dugu. Asko zerraxago izan behar da kalkulatzea iturri bakoitzaren eragina. Ondori bai eragina irteran, eta ikusi gero dena batu berriz. Hemen ez zailagoa izango zen kalkulatzea tensio hau, honen arabera. Hemen bai behar dugula. Orduen, aztertu ezagun orain, lehendabiziko iturri horren eragina zirkuito berri honetan. Iturri eta bakoitza erresistentzia bakar batekin. Horren, hau hartzen badugu kontuan, eta guzti hauek balio gabetu, gelditu berzegu zirkuito hau, honen eraginik gabe, zeren intensitaterik ez dago hemen, impedantzia oso altua delako, beraz zirkuito bezala horrela ikusi dezakegu. Hau aztertu behar dugu bakarrik. Eta bakarrik honekin, eta hauek entzen baldin baditugu, begira hauek egon behar dira lurrera. Horren hau, marraztu behar dut berriz, beste modu batera. Jarri behar dut, hau gabe, aztertzeko ze tensio dagoen hemen, hau kalkulatu behar du, gero hori pintzeko eta irabazpena izateko. Orden, izan behar dugu V bat, dagoela serien R resistentziarekin, berea, eta gero beste hauek geratu dira, begira, hortik lurrera, denak lurrera, denak paraleloan. Denak lurrera, paraleloan. Eta nahi dugun nodoa kalkulatzea da, hau izango, hemengo hau. Puntu hori. Ze tensio daukagu hor. Egin behar dut, bai? Puntu hauek, N. Puntu hauek, N resistentzia ditugulako. Bost iturri, ez ditut bostak marraztu behar. Bat, bi, eta bosgarrena. 10. Hori, bat, bi, eta 10 garrena. Horrek, N direlako, N, ikusten. Bi baino gehiago. 3 ere izan daitezke. 3 baldin badira punturik ez, baina 4 baldin badira bai. Hemen falta direnak erakusteko. Orduan hemen izan behar ditugu, N-ken bat erresistentzia ditugu. N-ken bat, R paraleloan daude. Horrek kalkulatu behar dut, hoien paraleloa. Orduan, erresistentzia paralelo osoa, R totala, betetzen du, inbertsoen batura. Bigarrena, gehi, N-ken bat aldiz. N-ken bat erresistentzia daudenez, hau izan behar da, N-ken bat zati R-en, zati R, barkatu, zeren N-ken bat erresistentzia daude hemen. Azkenekoa hause da, honena. Orduan, R totala, baldin baditugu N-ken bat erresistentzia berdinak, paraleloan, bere balioa da, erresistentziaren balioa, zati kopurua. Osa, daukagunean bi resistentzia, R zati bi da paraleloa. Ditugunean 3, R zati 3. Ditugunean N-ken bat, R zati N-ken bat. Orduen orain ez zirkuitoa simplifikatu zegu horlaxe. V bat, R, eta hemen, total hau, R zati N-ken bat. Hau R, eta hau V+. Eta hau erraxa da kalkulatzea, ez? Tensio hori. Tensio zatitzaile bat. Kalkulatu behar dut tensio hau, V+. Dala, sarrerako tensioa, bider azpiko resistentzia zati bien batura. Tensio zatitzailea. V bat, bider go azpiko resistentzia, R zati N-ken bat, zati resistentzia horien batura. R, gehi, R zati N-ken bat. Eta hemen ia, nola simplifikatzen zaigu. R hauek joaten dira, ez? Badazi. R guzti hori badoaz. Eta hemen izan behar dugu bat zati N-ken bat. Eta hemen bat gehi, fateratzen badute faktor komun, azpian N-ken bat hartzen badut. N-ken bat, goian N-ken bat, gehi bat. Zuek egiten baduzek hasi erraxago.
Hau geratu behar da. Bat zati, hau geratzen da. Hau honekin badua. Hau honekin ere. Ez? Eta geratu behar zaigu bat zatien, V bat, falta zaitu V bat. V bat jarri, ez dut jarri hemen, V bat hemen. V bat, zatiene. Puntu honen tensioa egoera honetan, V bat, zatiene. Bi resistentzia zeudenean, V bat zati bi atera zaigu. Hiru baldin badaude, V bat zati hiru. Orduen, zirkuito elegante simple honek eman behar digu hori, balio hori. Orduen, ez dakoago egin beharrik besteneko iturrien analisi osoa. Denak izan behar dute. V2 aztertzen badegu, V2 zatiene izan behar dugu. VN zatiene. Hala ere, hori indik gelditzen zaigu, VO kalkulatzea, irabazpena. Osea, VO, orain kalkulatu dugu bakarrik hemen dagoen tensioa, honen eraginez, eta hori ez dut aztertu behar. Hau, goiko zirkuito hori da, hiru aldiz aztertu dugu ja. Honek egiten duena da, irteeran ipini. Hemen daukaguna, V bat, zatiene, bider bat gehi, bat gehi erre bit, zati erre bat. Amplifikadore positiboaren irabazpena, hori egin dugu. Orduen, V baten eragina hau izango zen. Eta iturri guztiena oso antzekoa. Batu beharko ditugu, termino guzti hauek iturri guztientzat. Eta zenbat atera behar zaigu totala? VO totala, hemen VO totala. Pues, hauek denak batuta. Faktor komun, hau, bat zatiene, guztietan hau izan behar dugu. Eta iturri bakoitzak geratu behar da bere balioarekin. V bat, gehi V2, gehi VN. N iturrien batutzaile positiboa. Eta irabazpena ere diseinatu dezakegu. Bi iturri genituenean, bat zati bi ateratzen zen. Hiru iturri izango bagenitu, bat zati hiru. Bukatu ditzagun batutzaileak. Hauek proiektuan ez ditugu erabili behar, baina parzialan galdetu dezakegu. Zen orain, N sarrerako batutzaile inbertsorea. N sarrerak hemen ditugu eta konfigurazioa hauxe, aurrasago da aztertzeko zeren begira. Hemen jarretzen dugu 0 voltu izaten, inpitzen direla hemen, eta iturri bakoitzaren intensitatea zuzenean kalkulatu dezakegu. Zen hau 0 voltio da, beti, beraz, bakoitzarena, I bat, V bat zatirre bat, bigarren iturriak ematen duena da V2 zatirre bat, eta azkenekoak IN, VN, zati R bat. Gero, hemen, nodo honetan, denak elkartzen dira, eta hemen izan behar duguna, I hori izan behar da guztien batura. I totala, ezabatuko dut. I da guzti horien batura, berdin, faktor komun zera ateratzen dugu, bat zati erre bat, eta tensioak batuta. Hauek denak batuta, faktor komun bat zati erre bat, eta bat zentzen dira. Eta VO, ze izan behar da? Pues minus intensitate hori bider R2 hau 0 delako. VO izan behar da, minus R2 bider intensitate hori, berdin minus R2 zati R bat, bider batuketa guztiak. Joder. Batutzaile, N sarrerako, edo N iturriko batutzaile inbertsorea. Proiektuan ez dugu behar izan behar, baina azterketan galdetu dezakegu bai. Eta orain bai, pare bat izugarri garrantzitsuak izan behar dira. Goratzen duzuen
berrelikadura negatiboa azaltzen genuenean, hause, erabili dugula. Negatibo sartu dugula tensio bat. Kentzailea bai, izan berdela oso garrantzitsua. Oso. Zeren kentzaile batekin gainera konparatu ditzakegu tensioak, zero baino altuago baldin badira, bajoago baldin badira, gauza asko egin daitezke. Kentzailea. Hemen. V bat, uste dut. V bat. Hemen V bi. Gure operaziona da. Eta berrelikadura negatiboa. VO, lau erresistenzia konfigurazio berri honetan. Erresistentziak, orokorrak kalkulatu behar ditugu. R bat, R bi, R iru, eta R lau. Denak ezberdinak, eta ikusi ezagun ze ateratzen zaigun, ze adierazpena ateratzen zaigun. Vale, pues hemen ere, bitur ditudanez berriz gainezarpen printzipioa erabili dezagun. Asko zerraxago izan behar da, dena batera aztertu beharrean. Aztertu behar dut V bat. V baten eragina. V bat. Orduen hau aktibatu, hau balio gabetu. Eta ja. Venga, hau baldin badaukat. Zirkuito bezala honek ez dauka eraginik. Hemengo intensitatea hemen dian behar zaigu. Eta hau berriz tensio zatitzaile bat izan behar da. V plusen izan behar dugu tensio zatitzaile honen bi resistentziaren arabera daukagun tensio hemen. V bat. Bider, azpiko resistentzia, zati batura. Edota, intensitatea, hor daukagun intensitatea, V bat zati biek zerien, bider azpiko resistentzia, nahi duzena. Zirkuito labur virtualari esker, berrelikadura negatiboa daukagunez, tensio hori berdin izan behar da, V minus. Edota, hau ere ez dut aztertu behar. Hemendik aurrera honek eragin behar duena da, izan behar da, irabazpen bat, hau ez dago, hau balio gabetuta dago. Irabazpena bat gehi errebi zati erre bat. Beraz, honen eraginez, VO, izan behar da. Hoi dena, torraxe, bai. Bider honek eragiten duena, aztertu dugula bi edo hiru aldiz, bider V bat. Zezakarra, baina bueno, hori xe da, zirkuitu honek ematen duena irteran. Guk erresistenziekin jolastu dezakegu hori txukuntzeko, baina orain gozutzi dezagun horlaxe. Tensio hau, onuntza ailegatzen da amplifikatuta positibo. Esan dute? Amplifikatzen du, resistentziaren arabera, eta positibo, atera da. Orain aztertu dezagun berriz, V bi. Orduan, hau ipini behar dut, eta hau balio gabetu. Hau balio gabetzea da hemen iturririk ez jartzea. Hemen daukat, zirkuito labur bat, bi resistentzia, iturririk gabe, intensitaterik gabe. Orden ze tensio izan behar dugu hemen. Iturririk ez badago. Pues 0 voltio. 0 voltio. Hau ez badago, intensitaterik ez dagoen behar, 0 voltio izan behar dugu leko gutzitan. Hemen 0 voltio. 0 voltio hemen, eta berriz hemen daukagu konfigurazio inbertsorea. Hau, aztertzen baduzu orain intensitate hau kalkulatuta, behin goduz, venga, intensitate hau, V bi, zati R bat. VO, intensitate hori hemendik doa, berriz, VO da negatibo, R bi, bider intensitate hori, berdin, minus R bi, zati R bat, bider V bi. Orduan, iturri honen ondorioz, VO da hau. Iturri honen ondorioz, VO da hau. Beraz, zirkuito osoaren bi iturriak baldin badaude
emaitza da hauxe. Hau, gehiago. Hau, hau ez dago ikasi berrik, baina egiten bai. Ken, tensio bat, ken beste tensio bat, baina resistentzia pila hauekin. Oso zakarrak. Ba, begira. Matematika pixka bat egiten badego. Eta aukeratzen baldin badigu erresistentziak. Erlazio hau beteta, eta aritmetika pixka bat egiten badutze, uste dut ideala erlazioa, Ez, bueno, bai. Eta sartzen badituze horiek onutza, hauxe geratu behar da, bai, positibo. Hauxe geratu behar da, horrela, begira. Osa, kenketa, bi tensioien kenketa bider irabazpen bat. Bi resistentzia guztiak, berdinak baldin badira, zirkuito honek ematen digu hemen, hauen kenketa. Resistentzia guztiak izango badira, R eta R, hau da, V bat, V bi. Osa, resistentzia guztiak, berdina berdina badira, edo baldin bada, R bat bezala, eta baldin bada R bi bezala, orduen, hori izan dezakegu. Hau bai behar izan behar duzuela, proiektuan, oso garrantzitsua. PID kontroladoreak ikusi dituzue kontrol irakasgaian? PID, irabazpena, integrazioa, deribatzailea, kontrolak edo ez duzu ikusi? Ez duzu ikusi? Ez. Bale. Uste nuen baretz? Hala ere, bagabiltzamen eragiketa aritmetikoak egiten. Berataztu orain zer egin behar dugu. Beste bat. Hemen ere, izenburua gero jarriko dut. Izenburua hemen. Egiten duena. Zirkuitu hauxe. VI. R. Hau lurrera. Eta berrelikadura. Begira. Kondensadore batek. Ez da resistentzia bat, beste osagai bat da, tensio eta intensitateen arteko beste erlazioa dauka, baina honek betetzen du berrelikadurarekin. Hemengo puntu bat baldin badago konektatuta honekin, berrelikatuta dago. Beraz, berrelikadura negatua jarraitzen dugu izaten. Horren ondorioz, 0 voltio, intensitate hau beti bezala, I berdin, VI zati R. Intensitate hori dagola VI menpe, proporzionala, pasatzen da hemendik, orain, kondensadoretik. Eragin behar duela, tensio erorketa bat kondensadorean, baina ez legea jarraituz, baizik eta bere legea jarraituz. Zein da kondensadore baten errazioa, tensioa eta intensitateen artean. Hauxe, kondensadorean izan behar dugun tensioa, da, bat zatize, bider, ize, hauxe. Beraz, intensitatea aratza duenez, tensioa horrela erori behar da, horrela kargatu behar zaigu, eta VO izan behar da negatiboa. Eta hau bete behar du, VO, izan behar da VC, baina negatiboa, bat zati C, bider intensitatearen integratua. Baina intensitate hori hau da, VI zati R, finkatu dugu hor sarreran eta zirkuitu labur virtualan. Berdin, R ateratzen da, minus bat zati RC, sarrerako tensioaren integrala. Hemen txegokagu tensio bat irteeran, dala sarrerako tensioaren integrazioa. Beraz, bloke honen izenburua, integratzailea. Eta hori berabili behar dugu proiektuan. PID kontroladore bat egiteko, gure PID kontroladorea.
integratzen digu eta jasartzen digu hemen irabazten bat, hori ere malgutasuna eman behar digula. Amplifikatu dezakegu, edo murriztu, edo... Hori negatiba, baina ez esola. Nahi bako gai gendu. Integrazioa positiboa zer egin beharko genuke. Hau erabili, eta gero, amplifikadore inbertsorearekin buelta eman. Adibidez, konfiguratu gero honen ondorioz, irabazpen bat, berdin minus bat. Orden, bi blokeekin izan dezakegu integrazio positiboa. Bale, joango zarete egiten. Beste bat. Deribatzailea. Hemen. Sarrerako tensioa. VI. Kondensadorea orain hemen. Eta berrelikadura resistentziakin. VO. Eta R. 0 voltio virtualak, 0 voltio virtualak. Virtualak hemen. Hau VI, intensitatea kalkulatu ezakegu, kondensadorearen intensitatea, zer erlazio dauka kondensadorearen intensitateak bere tensioarekin. Ez da, ze bider sarrerako tensioaren derivatua. Hau da, hemen daukagun intensitatea. Kondensadore bat daukagulako, VI-ren arabera. Eta gure operazionalak zer egiten du. Intensitate hori bildu, dena bildu, honi esker, hemendik pasatu eta tensioan bihurtu. Intensitate hori tensioan bihurtu negatiboa. VO, izan behar da, minus R bideri, berdin, minus RC, sarrerako tensioaren derivatua. Deribatzailea. Amplifikadore operazionalari esker, ikustitutu zen gauza egin egun. Ez daukazu dena ikasi beharrik. Ebazten bai. Zirkuituak ez. Baina ebazten bai. Orden hor geratuko da, bideotan geratuko da, ikustu dute ebazpenak hemen. Ez da gaur rollo izan eta gauza asko dirudi. Hori badaude gehiago. Gero lasai, hau geratu berdira gero. Bloke bezala eta behar duzuenan zerbait, pensatu zeinek egiten duen behar duzuena, eta hori hartu, ikusi nola den, eta zueke aukeratu R eta Z, eta baina zirkuituak ikasi gabe hori bai, Begira, beste bat, superzaila. Superkomplexua. ¿Qué va? Super tontua. Bufferra. Haure bai erabili behar duzu pila bat. Begira ze zirkuito. VI. Eta gure operazionala. Horrela berlikatuta. Berrelikadura erresistentzia gabe, hemen erresistentzia gabe. Aztertuko dugu. Hemen VI. Berrelikadura negatiboa daukagunez, tensio hauek berdinak. Hemen VI. VO berdin VI. Ze txorrada, zertarako berdegu hau. Zertarako ezin du erabili zirkuitu labur bat. Hemen VI. Hemen VI. Egoera askotan izan behar dugu, ezin behar izan dugula konektatu horrelaxe gauzak. Honek, badakizu zer egin behar digun. Bagabiltzanean diseinatzen zirkuitu bat, bloke batek zerbait egiten. Urrengoa beste zerbait, amplifikatzen. Besteak negatibo buelta ematen. Gero integratu. Pues igual, bi bloke ezberdinak konektatzerakoan, bakoitzak erresistentziakin egiten denez, osagai erresistibo horiek beraien artean eragina izan behar dute. Ordean, behar izan behar dugu, blokeen artean nolabait isolatzea, eta hauxe erabili behar dugu. Zergatik? Batez ere, honen sarrerako impedantzia infinituari esker.
Hemen baldin badaukagu VI beharrean beste zirkuito bat, ematen duela tensio bat, hemen VI, zirkuito bat, etortzen da mendik, jartzen duela hemen VI, eta gu behar dugu elikatzea beste bat VI-rekin, hemen, VI, honek. Eta demagun, hemen konektatzen dugula beste zirkuito batera, daukala sarrerako resistentzia bat, 10 kilomiokoa. Osea, ja, konektatzeagatik zuzenean erresistentzia hori hemen dagoen beste zirkuito horrekin, iragina ezan, deke, hau egon daiteke serien hemen dagoen beste resistentzia batekin edo paraleloan. Orduene, bakarrik konektatzeagatik erresistentzia honek aldatu behar digu zirkuito hau, eta hau aldatu behar digu balioa. Osea, erresistentzia honek bakarrik konektatzeagatik beste gauza bat egiteko, aldatu behar digu aurrekoa. Orduan behar digu hemen isolatzea nolabait. Eta tartean sartuko dugu hauxe. Hemen impedantzia infinito daukagunez, hemen intensitaterik ez dugu izan behar. Horregatik ez du eraginik izan behar zirkuito honetan. Eta zirkuito honek ematen duen tensio hori operazionalak jarri behar digu hemen. Baina isolatuta. Eta orain bai, konektatzen badugu hemen 10 kilomio, honek ez du eraginik izan behar hemen. Honek isolatzen duelako. Vale, orduen buferra. Oso simplea, oso tuntua, baina behar izan behar dugu leku askotan. Sensoreak adibidez erresistibak dira, oso tensio bajuekin, horiek isolatzea behar dira. Venga, beste atal pare bat eta bukatuko dugu. Gauza asko gare, lasai. Gaur ideia da, bloke asko, aspergarriak, baina gero erabili behar ditugu liburutegi bat bezala. Behar dugunean zerbait, ikusi, nahi sartu behar dugu. Goazen orain proiektuarekin zer ikusi gehiago duena, bloke bezala, baino. Venga. Orduan, ikusi ditugun bloke hauek ikustatzue, eraiketa aritmetikoak, amplifikazioak, osea, informazioa prozesatzeko. Ze informazio prozesatu behar dugu? Bai proiektuan edo bai egoera praktiko batean? Sistema batek ematen diguna. Eta sistema batek eman behar digu informazio hori sensore bati esker. Irakasgai honetan sensorekin ez gara aritu behar. Baina bai erabili behar ditugula sensore horien baliokide, zirkuito baliokideak. Adibidez. Sensore irakurketa. Nola irakurri behar dugu sensoretxo sensible horiek irakurketa. Eta gure sensore baliokideak izan behar dira bi motatakoak. Tensio sensoreak edota intensitate sensoreak. Adibidez, guk irudikatu behar dugu sensoreak, motu askotakoak izan behar direla, temperaturak, abiadura, emariak, edo zein gauza. Bai. Eman behar digute tensio bat, dala proporzionala, ezaugarri fisikora. Eta guk irudikatu behar dugu bere baliokideekin, adibidez, iturritxo bat bezala, sensoreak ematen duela, UBS, honek izan behar du barruan erresistentziatxo bat, barneko erresistentzia bat, RS, osake, T-bininen baliokide honekin irudikatu behar ditugu guk tensio sensoreak. Gehiago ez dugu egin behar. Proiektuan ere horrelaxe eman behar dizuegu. Sensore honen eskala, temperaturarekiko edo abiadurarekiko da hau, baina tensio bat eman behar digu. Eta ere intensitate sensoreak ere egon behar dira. Kasu honetan, IS, intensitate bat eman behar dute proporzionala parametro fisiko bati, barruan izan behar dute T-benin edo nortuenen baliokide bezala hartuta erresistentziatxo bat, eta sensore hau horrelaxe izan behar du. Gu hortik hasi behar gara. Proiektuan hauek desplikatu dira, tensio sensorea dela edo intensitate sensorea dela esango da. Eta hauek balio txikiak eman behar dituzte, beraz amplifikatzen hasi beharko gea, baina lehendabiziko gauza egin beharko duguna da irakurri. Nola irakurri dezakegu tensio hau hemendik aurrera. Hemen txedokak barneko resistentzia bat, nik ez dakidala zenbat balio duen. Edo eta fabrikatzerakoan balio ezberdinak izan behar ditu. Edo aldatzen dela denborarekin. Hau da, barneko resistentzia hauek
Ez ditugu zautzen edo aldatzen dira, beraz, hortxe da, eta hori bai. Orden demagun, venga, tensioa irakurtzeko hemen jartzen baldin badut kilo ohmio bateko erresistentzia bat. Onuntza ez tailegatu behar UBS. Hemen ez dut izan behar tensioaren irakurketa proporzionala nik behar dudanari. Zeren, honekin dago serien. Honekin dagoen serien. Hemen irakurri behar duguna gezurra bat izan behar da. Gertatzen ari den gezurra bat. Izan behar da, tensio hori zatituta, hau ez dugu zautzen, ez dakitzea atera berdena. Ez bagaik zer egin behar dugun. Begira. Begira. Hasi gaia buferarekin bueltakan. Buffer bat jartzen baldin badegu hemen, sarrerako impedantzia altu honek eragin behar du hemen intensitaterik ez egotea. Impedantzia izugarri altua delako. Beraz, hemen daukagun tensio hau, UBS, sensoraren UBS, hemen txegon behar da. Eta berrilikadura negatibo honen ondorioz hemen, eta hilegatu behar zaigu, honetan. Orain bai, irakurri behar dugu hemen, zehazki tensio hau. Edo ere, pixka bat pentsatzen baduz eta aztertzen badituzte egin ditugun zirkuitoak ere erabili dezakegu beste adibide bat egin behar dut. Konfigurazio hau, begira. Jarraitu behar dut konektatzen mutur hau sarrera impedantzialtuko sarrera ontara. Eta hemen jartzen baldin baditut irabazten hau ematen duten R bat eta R bi. Hemen izan dezaket, sensoraren irakurketa irabazten batekin, eta gainera eraginik gabe. Osa, erresistenziaren eraginik gabe. Zeren UBS hori ere egun behar da hemen, UBS hemen, eta hemen izan behar dut, UBO berdin, UBS, bider hauen irabazpena zala bat gehi, R2 zati R bat. Intuitiboak bada, bufferra erabiltzea, zeren UBS pasatzen da. Honek egiten du bufferraren funtzioa eta amplifikazioa. Ordene, nahi dugun bezala. Hau, baliagarria da amplifikatzea, posibala bera ditzakegu. Edo jarri ditzakegu bufferra, eta gero hau, ondoren, hasieran gauzak ulertu arte, edo eta argiago ikusi arte. Bale, orden, sensoreak irakurtzeko gogoratu, edo bufferra, edo konfigurazio hau. Intensitate sensorea baldin bada, antzeko arazo da. Guk behar dugu hemendik intensitate hau izatea. Baina zirkuitoa diseinatu behar dugu tensioan. Tensioarekin egin behar ditugu lana. Bi gauza egin behar ditugu hemen. Intensitate hori bildu eta tensio proporzionalan bihurtu. Nik hemen jartzen baldin badut, hor jarri dudan kilo ohmioko erresistentzia hori. Intensitateo banatu behar da. Hemen eta hemen. Hemendik ez da etorri behar IS. Ez dakiz zer etorri behar da. Zeren balio hau aldakorra da, ez dut ezagutzen. Hemen ez daukat sensoraren informazioa. Hori ezin dut egin. Orden, egin behar duguna, hauxe da. Beste bloke berri bat, intensitate sensoreen irakurketak ondo egiteko. Eta da, hauxe. Hauxe. Begira, Horrelaxe konfiguratu behar dugu gure aplikadore operazionala. Eta hemen, erresistentzia bat, R. Osea, jarri behar dizkiogu bi miturriek sarrera eri, eta aztertu ezagun begira. Hemen 0 voltio lurrarenak, berri likadura negatiba daukagunez, operazional honek jarri behar ditu hemen 0 voltio, eta 0 voltio, hemen jarri behar dituzte hemen 0 voltio, hemendik intensitatea ez da joan behar. Operazionalak eusten diolako 0 voltio eta 0 voltio hemen, beraz, intensitate guzti hau hemen joan behar da. Dena, proporzionala dena temperaturari, abiadurari, nahi duzuena. Eta hemendik berriz ezin denez joan, hemendik joan behar zaigu. Sensoraren intensitate osoa hemendik joan behar zaigu. Eta VO izan behar da, berriz minus R bider IS. Bagabiltza, sensoraren intensitate guztia biltzen eta tensioan bihurtzen. Eta hemendik aurrera amplifikatzeko, konparatzeko, egiteko behar duguna. Orden oso bloke garrantzitsuak izan behar dira hauek, arraroak egiten zaizkizu, baina jazta, hemen txegeratzen dira.
Eta azkenak, markatu. Ez txapa, bai, klasai. Azkena. Eski hauek ez daude ikasi beharrik, baizik eta jakin hor daudela, ulertu, bai proiektuan, bai, ez dakit, egoera praktiko batean, beti behar izan behar ditugu, ostra, hemen behar dut, yes, 6,2 voltio izatea, zeren nire referentzia ez dakiz eskalatan eta horrek esan nahi du 25 grado behar ditudala, edo ditudala, eta orden behar ditut 6,2 voltio izatea, konparateko ez dakiz erbakitzen. Hau da, behar dugu, erreferentzia tensioak, tensioak izatea, zeren egoera praktiko batean guk izan behar ditugu bi bateria, adibidez proiektuan izan behar dugu 15 voltiko bi bateria, eta minus 15. Eta hauek bali izan behar digute gure zirkuitu guztiak elikatzeko, edota egoeratean nahi badugu 6,2 voltio. Nola lortu behar dugu 6,2 voltio baldin baditugu bi bateria hauek? Pues tensio zatetxale batekin, besterik ez. 6,2 voltio behar baditut, hartzen dut hemen 15 voltio, bai, VCC. Osea, hauek, nire bateriarenak, eta zatitzen ditut. R1 eta R2. Hemen lortzeko, pues, behar dudan tensioa. Adibidez, 6,2 voltio behar ditut hemen. Ze resistentzia hartu genezake? Vale, osagai hau, honek egin behar duena oso simplea da. Honek ezin du potentzia asko gastatu, egiteko tontakei hau, 6,2 voltio izatea hemen. Orduen, joder, hartu ditzagun resistentzia handiak, potentzia gutxi xautzeko hemen, intentsitate txikiak izateko. Adibidez, nik egiten dudana, hartzen badegu, 15 kilomio totalera, bi hauen batura, intensitatea izan behar da miliamper bat. Orduen ez dakize potentzia gabitza gastatzen. Joder, hartzen badegu, 150 kilomio, 0,1 miliamper. Adibidez. Bikoitza hartzen badegu, totala, esaten dut. R1 gehi R2. Hau hartzen badegu, pues 0,50 mikroamper izan behar dugu hemen, eta ez dakize potentzia gabitza gastatzen. Vale, eta gero, nahi badegu hemen 6,2 volti izatea, pues proporzionalki aukeratzen ditut resistentziak, lehen da bizi pensatzen dut potentzia ikuspegitik, horrelaxe, eta gero, banatzen dut aukeratu dudan resistentzia hori, hemen behar ditudan balioekin. Adibidez, hau hartzen badut, dala 10 kilomio voltio bakoitzeko, pues azpian beharko genuke 62 kilomio, eta goian diferentzia izango zara, zenbat izango zen. 8,8 kilomio. Bai ez? Hau gehiago 150. Bestela zuzen du, Adibidez, horra hartu, hemen 6,2 volti izan behar ditut, potentzia izan behar dut. Bestela, pues, iruko erregela, eta jazta. Bikoitza, hauen bikoitza egiten badut, egoera honetan egon goinen. Tensio zatitzailea. Erreferentzia tensioak lortzeko, proiektuan eta egoera praktiko batean. Ojo, kuidau, demagun gero behar duzula tensio hori konparatzea, kentzaile batekin, non dago kentzailea? Hor dago, no. Kentzaile batekin, beste zure proiektuko, itxoin, demagun, behar duzula hori, zure proiektuko beste tensio batekin kentzailean konparatzea. Eta hemen genituen, hemen erresistentzia bat horrelaxe, beste bat horrelaxe, hau horrelaxe, kentzailea. Begira, tensio hori lortu dut honekin, gero konparatu behar du kentzaile honekin beste tensio batekin, bale, bagabiltza egiten gauzar logikoki, baina begira, kentzailea sartzerakoan, hemen erresistentzia hau zala R1, uste dut, R1, R2, R3, R4, konetatu dut erresistentzia hau, paraleloan honekin. Osea, sistema erresistibo bat, kentzaileak, nik nahi dut kenketa bat egitea, baina, paraleloan sartu ditut, behar dut hemen isolatzea. Hemen bufferra beharko genuke.
Alderantziz. Bufferra beharko genuke, 6,2 voltio hauek hemen ipintzeko eta resistentzia honen eragina ez ailegatzeko nutza. Beste adibide bada. Vale? Eta, jazta. Suposatu behar dugula mando bat, aginte bat. Behar dugula tensioa doitzea, ajustatzea, 15-tik zerora ez lurrera, 2 eta 12 artean. Edo 5 eta 10 artean. Edo 0 eta 10. Hau da, behar dugu tarte bat, oza, 0-tik 15-era behar dugu tarte bat, bakarrik edo 6-tik 7-ra. Hori zer behar dugu hemen? Tensio zatitzaile bat, baina. Goiko resistentzia bat lortzeko nire tartearen tensio maksimoa hemen. Hemen beste bat nire tartearen minimoa. Nahi ditzea 2 voltio eta 8 artea. Eta hemen, ajustatzeko erabili behar duguna da potenziometro bat. Igual irudikatuko dut horrela. Potenziometro bat, resistentzia bat hemen. Hoi mugitzen dela. Hemen baldin badago, mantetu Bmax, 8. Hemen baldin badago, 2. Ordene, hauek ere erabili behar ditugu. Eta hoi izan behar dira, aginteak edo, nola dituzue. Bai, DC referentziak, baina doigarriak. Eta kasu honetan, nahiko da ideia izatea, eta behar dugunean balioren bat, R bat, ajustatu behitugu. Eta hau, R uste dituzula, R, bai. Eta potenziometro bat dainez, izan behar dugu, R, bider potenziometroren posizioa, eta hemen R bider bestenekoa. Potenziometro baten formula. Erresistiboa, tensio zatitzaile bat. Tokatzen denean, egingo ariketaren bat, edo pentsatuko diguna oso simplea da. Hau, erresistiboa denez ere, kasi seguro, buffer bat jarri beharko digula beti. Eta bale. Orduen, osagai berri honekin gauza pila batein daitezke. Guzti hauek berriz berrikusiko ditugu bloke bezala hurrengo gunean, beste perspektiba bat izateko, zeren ja, hasiko gara, datorren astean ja proiektuarekin. Vale, venga, sentitzen du gauko klasea.